Iñaki Arriola Eusko Jaurlaritzako etxe bizitza sailburuak Jose Antonio Santano Irungo alkateak lagunduta San Miguel Anakako eremua bisitatu zuen. Eremu honetako proiektuari buruzkoa da hain zuzen Eusko Jaurlaritzak eta Irungo udalak sinatu duten azken izarmena. Bertan etxe bizitza publikoak eraikitzea albidetuko duena. Es un que realmente sumado al acuerdo representa que de verdad San Miguel Anaka comienza Por fin, y esto es algo que, he dicho en Irún y en este sitio, pues tiene un gran valor, porque llevamos muchísimos años a la espera de poder cerrar acuerdos para que esto se convirtiera en una realidad. Y a partir de aquí seguiremos avanzando y colaborando. Yo creo que es un objetivo que tenemos tanto el Gobierno vasco como el Ayuntamiento de Irún, de seguir encontrándonos para servir lo mejor posible a los ciudadanos. Nos encontramos en Oñaurre, nos hemos vuelto a encontrar en San Miguel, Anaca. y seguro que esta, esta colaboración solamente eh, saldrán pues, buenos, buenas consecuencias y buenos efectos para los ciudadanos y ciudadanas de Irún. ¿no? Jaurlaritzak proiektuaren euneko irurogeita marra ordainduko du, zazpi milioi euro inguru. Kopuru hori udalak baliatuko du Samigelanakako orubeak bereganatzeko. Hogeita sortzi mila metro kuadro izango dituen auzo berri honetan berdeguneak kirol instalazioak eta orain dagoen ikastetxearen ordez berria eta handiagoa eraikiko da. Eta noski etxe bizitzak ere altxatuko dira, iriarekin eta bereziki San Miguel Anakako bizilagunekin zorri historikoak itatuz. Vamos a confirmar un, un paso que, bueno, que hemos calificado nosotros de histórico en todo caso de gigante para desbloquear eh, la mayor operación de vivienda pública que tiene Irún encima de la mesa. Jaurlaritzaren ekarpenari esker etxe bizitzak eraikitzeko ezinbestekoa diren gainontzeko gestioak egin alko dira. Horien artean gaur egungo jabei egin beharrekordainak eta eremuko zenbait jarduera ekonomikoren leku aldazea. Diru ekarpena urtea amaitu aurretik gauzatuko da. Ondoren udalak urbanizazio naiz birpartzelazio proiektuak onartzea izango du. Behin lan hori burututa Eusko Jaurlaritzak egingo diren etxe bizitza kopurua zehaztuko da eta garapen hitzarmen baten bidez hainbat motatako etxe bizitza babestuak definituko dira: lurrazal eskubidekoak, errentakoak edota izaera sozialekoak. Eskuartze honekin, oinaurrekoarekin batera, plan orokorrean jasota dauden sustapen publikoko etxe bizitza eskaintzaren euneko irurogeita mabosta erdietxiko da. Beina aeroportuaren plan zuzentzaila onartuz gero, 2008 ko bigarren zeilekoan lanen lehen faseak asilitezke.